Hemen da adunako barnategia? Bai, zuk esaiozu baietz. Beka, sartu neskak. Sartu politak. Kaixo. Antza urtekan, zer galena mandiritzikin hauek, garbituko ditut. Aizu, kendu atzaparrazikin horiek gainetik. Baina, zer ordutan etorri da tipo hau behasengo festetatik? Hori da alkohol usaia. Eta... besoa luzea ditu, Hau da. Hemen euskara ikasten da? Hemen denetatik ikasten da. Sartu. Erkentzeko moskorzikin hori naren gainetik. Hala. Beste bat. Kaixo, nik euskara ikasi nahi duke. Hemen lekurik bat dago? Leku egokiena. Sartu neska polita. Kontuz. Aizu, kendu hortik astapotroa. Bueno. Oraindik ez da etorri gure handeleñoa eta ikasiko dugu gorputz atala, hasiko gara. Venga. Behatza, eskua, burua, ekoa, osoa, sagardoa, betagarroa, txistorra. Hau adunako barretegia da? Bai, sartu. Baina... Zetan de polita? Bai, politaz da zure ipudia, bai. Zetako ikudia. Dios! Kentzeko bat. Beste neska. Kaixo, hemen euskara ikasten alda. Bai, ikasten da. Jesus! Ikasten ari gara. Baina, zenbat, jende, baina utzi pasatzen mesedez. Hau da adunako barretegia? Bai, eta garbitzeko leku honena teiatu. Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder. Gosadia! Sartu, Nori nor, baldintza... Irakasle